goizeko 9:47 B seriekoa ikusi ahal izan duzue aurretik, eta bigarren partida A seriekoa izango da, maila nagusiko hain zuzen ere, eta hori gaur hasiko da Amorebi eta Etxanoko Amorebi eta laugarrena pilotalekuan, eta astelehenean amaituko da Tolosako Beotibarre pilotalekuan. Partidekin eta jardunaldiarekin sartu aurretik, hirugarren jardunaldia izango baita hau, gogora ezagun sailkapena nola dagoen. Bina punturekin dira Altuna eta Ezkurdia eta Laso eta Albizu, puntu banaren jabe 4 bikote, Elordi Zabal eta Zabala Martija, Artola Imaz eta Jaka Iztueta, eta oraindik punturik bildu gabe dira Larra Zabal eta Mari Ezkurrena eta Peio Etxeberria eta Rezusta. Bain zuzen ere, gaur oraindik ere punturik bildu ez duen bikoteetako batek jokatuko du Amorebi eta Etxanon, Elordi eta Zabaleta, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka izango baitira. Hemen Elordi eta Zabaleta irtengo dira favorito, eta honek Peio Etxeberria eta Rezusta dinamika oso negatiboan sartzera ekarriko luke. Hasiera batean begiratuta bikote sendoenetako bat osatzen zuten Peio Etxeberriak eta Rezustak, batetik atzean Peiok bermea emango zuelako eta aurrean, Rezustak bermea emango zuelako eta aurrean Peiok bai eskuinez eta batez ere ezkerrez jokoan hasi eta bizi mugitzeko beta edukiko zuelako, baina momentuz ez gara horrelakorik ikusten ari. Egia da Zabala eta Martijaren aurka Basaurin lehenengo zatian batez ere ongi ibili zirela bikotea osatuz, baina bapatean oso erraz irten ziren orgeiagokatik eta azkenerako gainetik pasazitzaizkien Zabala eta Martija, eta nik uste hemen Zabaletak dominatuko duela, horrek Peiori aurrean aukera oso gutxi emango dizkio. Aurrean aldiz Elordiri bai, eta Elordi ikusten ari gara Zabaleta nabarmen dominatzen ari denetan behintzat, Beasaingo norgehiagokan bezala, bukatzeko dagoela, ez dagoela barkatzeko, eta Peiok defentsan behar bada eutsi diezaioke partidari, baina denbora guztian horrela aritu behar badu behintzat oso zail edukiko du, eta horregatik Elordi eta Zabaleta favorito. Bihar Bartzelonan Altuna eta Ezkurdia, Zabala eta Martijaren aurka Altuna eta Ezkurdia irtengo dira favorito. Bikote bikaina osatzen ari dira orain arte, zalantzak bazeuden, ikusmin handia zegoen bikote honen osaketan, batez ere atzean Joseba nola moldatuko zen, Altuna badakigu aurrean beti atzelariak pixka bat lagundu ezkero fin ibiltzen dela, eta kasu honetan, Martija ez da kolpe luzeko pilotaria, baina Martija gauza bat duona behar bada Ezkurdiari min egin diezaiokena, eta hori lauterdian iruan pilota hartzen duenean, ezker orman sartzeko joera handia du, horretara joaten da askotan, ez baita kolpe biziko pilotaria, baina horretan saiatzen da askotan, eta horrek Ezkurdiari min egin diezaioke, izan ere orain arte Rezusta eta Zabaletaren aurka normalean pilotaka da zuzenak eduki ditu, baina apur bat ezker orman sartzen baldin badizkiote argi hor, naiz eta Ezkurdiak eraman aurrean Zabalak erritmoa ezartzen jarraitu dezakeelako, eta Altuna jokoz kanpo utzi, baina Joseba ere maila bikaina ematen ari da atzean, eta horregatik Altuna eta Ezkurdia irtengo dira favorito. Igandean Donostiako Atano 3. Lasok eta Albizuk Larra Zabal eta Mari Ezkurrenaren aurka jokatuko dute. Hemen Larra Zabal eta Mari Ezkurrena hartuko ditute favorito, eia Lasok eta Albizuk bi partida bikain jokatu dituztela, lehenengoan Tolosan batez ere bigarren zatian erakustali eman zuten, lehenengoan Lizaran orokorrean gainetik pasazituzten Jaka eta Iztueta, baina hemen Larra Zabal eta Mari Ezkurrena iruditzen zait favoritoen artean sartzeko bikotea dela, eta puntuak batzen hasi beharra daukatela, horregatik noski Jonek atzean nabarmen dominatu beharko du, aurrean Laso erabat jokoz kanpo utzi, badakigulako Laso jokoan sartzen bada, Larra Zabal defentsan kamuz dabilela, konfiantzarik gabe dabil, batez ere lehen partidan, bigarrena ez genuen ikusterik izan, baina lehen partidan oroar konfiantzari gabe ibili zen. Ez dira urrun ibili Larra Zabal eta Mari Ezkurrena bi partidetan
garaipenetik, lehenengoan 21 tanto egin zituzten eta bigarrenean 19, iruditzen zait hirugarren hau irabazi beharra daukatela, hori noski Jonek atzean dominatu eta Larrazabalek aurrean laso deseroso edukitzetik pasako da. Eta astelehenean Tolosan jardunaldia amaitzeko Jakak eta Iztuetak Artola eta Imazen aurka jokatuko dute hemen. Jaka eta Iztueta ikusten ditu favorito, atzean Martxelek dominatu beharko luke Imaz, eta aurrean Martxelek dominatzen badu ikusten da Jaka harrapatua ala bukatzen ari dela, eta hori behar du bikote honek, Jakak bukatzea, Jaka inspiratuta egotea, eta, Artola eta Imazek aurrekoan irabazi zuten, Oiartzunen larri, baina irabazi zuten azkenerako, eta, bigarren puntu hori eskuratzeko ilusioz kantxaratuko dira, baina ez dute bat ere partida eraza izango, ikusiko dugu Imazek zenbateraino eusten dion Iztuetari, Artolak ere zenbateraino atzeratzen duen, eta ea zer gertatzen den. Hauxe, uste duguna, ikusiko dugu zer gertatzen den urrengo jardunaldi honetan, eta gogoratu gaur gauean bihar goizean ez dakit noiz, Elordik eta Zabaletak Peio, Etxeberria eta Rezustaren aurka jokatuko duten horreiago horren analisia izango zuela.